mediku artean sartuten hau, oin osasunari behar den garrantzia emonez. Gogoan dekot, aste arte eta ostegunez entrenatzen ginela Upomendi taldeakin, orduan txiki-txikitan, gero ja pixkat nagusiagotan ona etorri ginen, baina txiki-txikitan eskola be plazan bertan geneukan, eta bueno, eskolako atetik frontoira 100 metro gongo ziren, eta egunero naizta entrenamentua ez izan, eskolako atetik irten eta jarraian frontoira joaten nintzen ez. Saratamok beste edozein herritan jokatzen bazuen, egia dabe lagundu egiten zauela txapelketan formatoak, lehen Arratien Erbei txapelketa, nik oroitzapen ederrak dekoaz Arratien Erbei txapelketanak, giro oso ona zegoen, giro sanoa, eta nik uste dut horrek be asko lagundu zauela, pilotan hainbeste aurrek jarraitzeko, eta Saratamok badaukan afizio hori hasteko. Hemen Gurutxalde auzoko eskolan bildu ginen danok, eta orduen aste arte eta ostegunetan entrenamentuetara joaten ginen, baina nik bizitzak, arratsalde gehienak plazan egiten hauzen frontoian egoten nintzelako, eta egun gehienetan iziten zen. Beti esan izin dut, Upomendin hasi nintzela, eta azkenean kirol bat egiten hasi nintzen, eskupilotan jokatzen, baina beti esan izin dut, kirola tresna paregabea dela, bizitzan gero oso garrantzitsuak izango diren balio batzuk bereganatzeko, aukera hori emoten dau, eta usteot nik asko ikasi nauela, eta ez bakarrik kirol mundura begira, bizitzari begira bebai. Baina niri inork ezidan eskupelotan jokatu behar nabenik esan, ez da gutxi hau ere, nik anaia nagusiago bat daukat, eta bera ara joaten zen entrenatxera, berak ere pilota asko maite zauelako. Eta nelen kasuen lana. Lana eta konstantzia. Bai, da Anderren kasuen, ez dut esango kontrakoa, baina erraztasuna, nik uste dut jokaldi guztiek egiteko erraztasun handi bet zeukala, ja pasauan esan dut, edo dekola, hori da. Eta erraz egiten zauela, eta gero gainera posturak eta oso elegantea zan, nik hori ez dut aukin. Eta ez dekozunean beste gauza batzuk landu duzuz, eta ezberdinek. Posturek eta honak aukin duzuz, eta ondo jokan duzu pelotan, baina zure ikuste dute kualidaderik eta handien egin de, Ibinio zuzen gogoak eta egunerokotasunean induzun lana. Zean beti sustatu de kirola, beti esan duzkue hori, kirola egin behar dela. Eta esan gu pelotan hasi ginen, Saratamon herrien bertan, umeantxako egoan kirol bakarra momentu hortan pelotea zen. Pelota asko jarraitu da hemen, afizio handie dau, eta Anderrek esan dagoena, azkenean ume gehienak gainera adin ezberdinetakoak bertan biltzen ginen, eta nik uste dut giro oso on bat zegoala, giro sano bat. Oin umeak aukera gehiaudeki ez, bizitzabe nik uste dut urte asko ez direla, baina asko aldatu dela. Eta oin harineketan egiten dugu zela gauza asko, ume askok igual pelota entrenamentu bukatu eta musika klasea, edo futbol entrenamentu edo beste edozein gauza deki ez, eta lehen igual arrasti dana hemen emoten ginen pelotan, eta nik uste dut hein handi batean ordu gitxi hau sartzen direla, ordu libre gitxi hau. Pelotan dabizen bitartean disfrutetan baldin badaurie, gero etorri beharrekoak etorriko dire ez, baina nik uste dut garrantzitsuena aur batentzat edo egume batentzat hori dela, eta alan izin dela.